Joanen astean, Eñautek eta biok konbokazio bat jaso dugu frantses poliziaren gandik, gu biok eta beste bost pertsonek. Leporatzen digute laguntza emaitea haiek deitzen dituzten pertsona irregularrei. Eta guk segitzen dugu erraiten, segitzen dugu ozenki errepikatzen, elkartasuna ez dela delitua eta inor ez dela ilegala. Horregatik, datorren asteazkenean, goizeko 9ak lorden gutxitan, deitzen ditugu beste hainbat eragileekin batera, jendarte guztiak eta bereziki langile guztiak, bat egitea mobilizazio honetan, gure sustengoa ekartzeko, baina orokorrean 7 pertsone horien kontrako sustengoa erakusteko, eta Europatik etortzen diren politika migratzaile horien kontra mobilizatzeko.